Asko zuei ere, eta kongresuari amaiera ematen joateko, dantza eta musika. Murixka dantza taldeko Amaia eta Jon, eta Jose Luis Txistularia gonbidatu ditugu, ohorezko aurreskurako. Eskerrik asko bai, Murixka dantza taldeari, eta orain kongresu mamitsu honen ondorioak, azken ondorioak ezagutzeko unia iritsi da, eta holtzara igotzeko eskatu behar diet Ana Urkiza, Eusko Ikaskuntzako lehendakariari, eta Patxi Juaristi, kongresuko lehendakariari. Nioen, heldu garela kongresuaren bukaerara, baina kongresuaren bukaerak suposatzen du edo irekitzen du etorkizuneko ibilbide berria. Beraz, momentu honetan tokatzen zaiguna da, 3 egun hauek eta aurretik egondan lan guztiak horren ondorioak, ze ondorio atera ditugun jasotzea, eta baita ere aurrera begira zer nolako proposamenak egiten ditugun, naiz eta gero kontrastatu beharko diren eta areago landu beharko diren. Lan hauek hemen jasotakoak direlako. Baina Patxiri hitza pasatu aurretik, utzi dazu esaten, mesedez, zenbakitxo batzu bakarrik, kongresu hau zer suposatu duen gutxienez behintzat zenbakitan eukitzeko. Hizlari gonbidatuak 4 izan ditugu. Mahai inguruak beste 4. Aurkezpen koralak ditugunak 5.
kokapen markoak 2, aurkeztutako proiektuak 3 urtekoak 6, tablaratutako kideak hona etorri direnak 110 izan dira. Eta kongresuan parte hartu duten pertsonak, hau da, sala honetara etorri direnak, 919 3 egunetan zehar. Eta urtero, azkenengo 4 urtetan, proiektuetan parte hartu duten pertsonak, bataz beste 1.500 pertsona izan dira urtero. Hor da, gaur arte ikusi dugunaren dimentsio bat. Eta bestere gabe, ondorioekin uzten zaituztet. Zure hitza. Egun on guztioi. 19. Kongresuko 3 ardatz nagusietatik atera ditugun ondorio nagusiak hauek dira beraz. Lehenengo ardatza, eredu sozioekonomiko berria eta ongizatearen gizartea. Eusko ikaskuntzaren 19. Kongresuak Euskal Herriaren eredu sozioekonomiko bidezkoago eta jasangarriago baterantz eraldatzeko beharra azpimarratu du. Adituek, garapen ekonomiko iraunkorra, justizia soziala eta kostuen kudeaketa estrategikoa bultzatzearen garrantzia nabarmendu dute. Pertsonen eta komunitateen arteko lankidetzan oinarritutako ongizate estatuaren eredu bat proposatu da. Trantsizio iraunkorrerako bidean, baliabideen kudeaketa kontzientea, finantzaketa inklusiboa eta eragile publiko zein pribatuen arteko lankidetza beharrezkotzat jo dira. Eta halaber, enplegu duina, hezkuntza eta osasun baliabideen birbanaketa, genero desberdintasunak murriztea eta belaunaldien arteko elkartasuna sustatuko duten etxebizitza politikak defendatu dira. Hori izan da lehenengo egunean esandako hainbat ideia. Bigarren eremua, jendartea. Etorkizuneko erronka nagusietako bat, komunitatearen eraikuntza izango da. Gure gizartearen aniztasuna eta erronka globalak direla eta beharrezkoa da komunitatearen zentzua garatzea eta komunitate berri baten eraikuntzarako bide orria lantzea. Komunitate berri hori gizartearen eremu ezberdinetan berdintasun politikak garatzetik eratuko da. Zeinetan hizkuntza, kultura eta hezkuntzak kohesiorako bideak ireki beharko dituzten. Horretarako, ezinbestekoa izango da inklusioa indartzea. Garapen sozial, kultural eta ekonomiko inklusiboak landu beharko dira Euskal Nortasun kolektiboa eraikitzeko. Euskal Nortasunaren etorkizuna bermatzeko, nahitaezkoa da identitateen aniztasunaren errekonozimentua eta kudeaketa arduratsua. Euskal Nortasuna ez baita identitate bakar eta monolitiko bat, baizik eta errealitate anitzak eta errealitate horien arteko elkarbizitza batzen dituena. Euskal Herria askotariko errealitate eta nortasunekin aberastua dagoen lurraldea izanik, erronka nagusia elkarren onarpen eta errespetuan oinarritutako komunitate zabal bat eraikitzea izango da. Euskal kulturaren transmisioa eta euskararen eta kulturaren biziberritzea funtsezkoak dira kohesioaren bidean. Identitate zibikoa eta herritartasun aktiboa garatu behar dira. Euskal herritarrek eraldaketarako kontzientzia kritikoa izan dezaten. Pertenentzia sentimentua indartzea eta euskal kultura eta hizkuntzaren balio sozioekonomikoak sustatzea gakoak izango dira ibilbide horretan. Hezkuntzaren papera giltzarria izango da kohesio soziala, inklusioa eta identitate kolektiboa eraikitzerako. Hezkuntza da harremanen eta pertenentzia sentimentuaren eraikuntzarako eta parte hartzean oinarritutako kultura demokratikoan garatzeko tresna nagusienetakoa. Kultur politiken eraldaketa izango da beste gakoetako bat. Globalizazioaren eta kultura unibertsalen edapenaren aurrean, gure kulturaren iraupena bermatzeko kultur politika eta ekimen berritzaileak behar ditugu. Euskararen eta euskal kulturaren transmisioa eta jabekuntza bermatuko dituztenak. Horretarako, kultur ekoizpena, parte hartzea eta gobernantza demokratikoa sustatu behar dira. Komunitatearen inplikazioa eta interakzio kulturala indartuko baditugu, erakundeek eta sortzaileek lankidentzan jarduteko espazioak garatu beharko dira. Etorkizuneko erronka hauei guztiei aurre egiteko prestatuta egoteko,
Beharrezkoa da halaber, berrikuntza soziala eta esperimentazioa sustatzea. Horretarako, tokian tokiko proiektu pilotu berritzaileak eta esperimentalak biderkatu beharko dira. Eredu berriak sortzeko eta herritarrek komunitate berri baterako trantsizioetara egokitzeko gaitasuna izan dezaten. Eta azkentzeko, jendartearen kohesioa indartzeko, gobernantza parte hartzailea eta irekia ondu behar da. Herritarren partaidetza bultzatuko duten eta elkarlanean oinarritutako gobernantza ereduak sustatuko dituena. Horrela lortuko baita komunitate ahuldundu eta erresiliente bat sortzea. Herritarren arteko konfiantza eta bizikidetza ahalbidetuz. Eta hirugarren ardatza, gaur jorratu dugun ardatza, lurraldetasunarena izan da. Kongresuan, Euskal Herriko lurraldeen arteko kohesioa eta landa ingurunearen garapen orekatua sustatzearen garrantzia azpimarratu da. Herritarrengan lurraldearekiko lotura sentimentua sendotu behar da. Komunitatea kohesionatzeko bideak eta zerbitzu egokiak eskainiz egin behar da hori. Horretarako, tokiko ekonomia, ekintzailetza eta zerbitzuak bultzatzeaz gain, parte hartze komunitarioa eta gobernantza demokratikoa indartu behar dira. Estrategiaren parte da landa eremuen irudi positiboa zabaltzea, turismo jasangarria sustatzea eta nekazaritza ekologikoa eta teknologia berdeak bultzatzea. Baita tokiko eragileen arteko lankidetza garatzea eta genero ikuspegia txertatzea ere. Ulertu dugu, lurraldea ez dela soilik espazio geografiko bat, baizik eta baita nortasun emozional eta soziala ere. 19. mendean, lurralde kohesioaren, 21. mendean, lurralde kohesioaren kontzeptuaren baitan barnebiltzen dira lurraldeek elkarren abaroan duten garatzeko gaitasuna. Eta garapen hori sustatzeko herritarrek behar dituzten parte hartzeko aukerak bultzatzea. Gobernantza demokratikoa eta herritarren deliberazio prozesuen garapena ezinbestekoak dira lurraldeen gaineko erabakiak legitimatzeko eta adostasunak modu demokratikoan bideratzeko. Eta zeintzuk dira aldaketarako palankak. Kongresu honetan, etorkizun hobe bat eraikitzeko identifikatu ditugun aldaketa palankek argi erakusten digute norantza jo behar dugun. Aldaketa hauek dira gure gizartearen egiturak eraldatzeko giltza. Gizarte bidezkoago, inklusiboago eta iraunkorrago baten alde. Aldaketarako palankak dira komunitatearen eraikuntza. Balio soziokomunitarioak indartzea eta transmititzea. Herritarren parte hartzea bultzatzea eta demokrazia indartzea. Hezkuntzaren eta gizalegezko heziketaren garrantzia. Herritar guztien eskubide kulturalak bermatzea. Gizarte eraldaketarako trantsizio bideen lanketa. Mugaz gaindiko lankidetzaren garapena. Ekonomia iraunkor eta sozialaren sustapena. Teknologia eta berrikuntza bultzatzea. Ingurumenaren zaintza eta iraunkortasuna helburu izatea. Kongresu honen ondorio nagusia argia da. Aldaketa palanka hauek modu koordinatu eta integratuan landu behar ditugu. Eragile sozial, ekonomiko eta politiko guztien inplikazioarekin. Elkarrekin nortasuna, berdintasuna, justizia soziala, inklusioa eta iraunkortasuna oinarri dituen etorkizuna eraiki dezagun. Oso ondo, Patxi. Niri proposamenak jasotzea egokitzen zait, eta Eusko Ikaskuntzaren 19. Kongresuko ondorioak jasota, etorkizunean 4 lanlerro nagusi lantzea aurre ikusten dugu. Lehenengoa izango litzateke, euskal kultura eta nortasunaren garapenarekin jarraitzea. Bigarrena, komunitatearen eraikuntza. Hirugarrena, lurralde kohesioa eta herritarren parte hartze demokratikoa. Eta laugarrenik, ongizate integralerako bideen azterketa egitea. Eta lanildo bakoitzak bere helburuak eta ekimenak edukiko lituzke. Banan-banan aipatuko ditut labur bada ere.
Lehenbiziko ildoa esan dugu euskal kultura eta nortasunaren garapena dela. Euskal kultura eta aniztasun kulturalaren balioa nabarmentzia izango da ardatz honen helburu nagusia. Euskal Herrian nortasun eta kultura inklusiboago bat eraikitzea xede. Prozesu hirukoitz bati ekingo diogu. Alde batetik, ezinbestekoa izango da gure hizkuntza eta kulturaren transmisiorako programak eta eskola sortzea. Belaunaldi berriei eta Euskal Herrira iristen diren etorkinei gure hizkuntzaren berezitasunak, historia hurbila eta ohiturak ezagutarazteko. Bestetik, kultura ezberdin eta askotarikoen ekarpena aitortzea eta baloratzea funtsezkoa izango da. Horretarako, kulturen arteko elkartruke programak sustatzea eta abiatzea beharrezkoa izango da. Eta azkenik, eztabaidaguneak sortzea. Errealitate eta kultura ezberdinen berri izateko, aniztasunak dakarren aberastasunaren kontzientzia izateko eta gure egiteko. Finean, kultura bakoitzean erdigunean jartzen diren balioen azterketa egiteko. Era berean, harrera programen mapeoa egitea komenigarri litzateke. Erakunde ezberdinetatik egindako ibilbide askotarikoak ezagutu eta partekatzeko eta programa bateratuak hedatzeko, praktikotasunaren eta efizientziaren mesedetan. Euskararen ezagutza eta euskal kulturaren transmisioa harrera ibilbidearen baitan txertatzen duten inklusio programak diseinatu beharko dira bai udalentzat, bai enpresentzat, bai ikastetxeentzat eta bai herrietako aisialdiko elkarte askotarikoentzat. Eta azkenik, euskal kultur nortasuna, etorkinen inklusioa eta kultur aniztasuna ospatzera bideratutako programak diseinatzeko beharra ikusten dugu. Hezkuntza, kultura eta jarduera komunitarioen bidez. Guztiek ere, kohesio soziala eta elkarbizitza indartzea helburu izango dutelarik, elkar ulertzea eta elkarrenganako errespetua bultzatuz. Bigarrena, komunitatearen eraikuntza. Komunitatearen eraikuntza helburu duten ahalduntze prozesuak bideratzea oinarrizkoa izango da gizarte justu eta orekatu bat eraikitzeko. Prozesu hauen bidez, herritarrak eta komunitateak aktiboki parte hartzera bultzatuko dira, haien beharrak eta interesak identifikatu eta horiek asetzeko ekimenak garatzeko. Kohesio soziala eta komunitatearen indartzea lortzeko funtsezkoa da hezkuntzaren papera nabarmentzea. Bestalde, komunitatearen eraikuntzarako beharrezkoak izango dira giza harremanak garatzeko gizarte berrikuntza programak lehenestea, herritarrei eragile aktibo izateko aukerak ematea, komunitateen eta erakundeen arteko elkarlana bultzatzeko bitartekaritza lana egitea, eta pertsonen beharrak abiapuntua hartuta, inklusibitatea indartuko duten esperientzia praktikoak abiatzea eta partekatzea. Herritarren arteko harreman sareak sortzea, elkarbizitza eta errespetua sustatzeko herri ekimenak bultzatzea, zaintza eskola komunitarioak sortzea edo belaunaldien arteko zaintza eta elkarlanerako programa berritzaileak diseinatzea izango dugu helburu hurrengo urteetan. Hirugarrenari dagokionean, hau da lurralde kohesioa eta herritarren parte hartze demokratikoari dagokionean, Eusko Ikaskuntzak Euskal Herriaren lurralde kohesioan eragiteko bi lanlerro egingo ditu bere. Batetik, lurraldeen arteko garapen maila orekatua izan dadin, landa eremuko errelato berritzaileak sustatuko ditu. Eta landa eremuetarako ekintzailetza eta inklusio programak abiaraziko, azpimarra berezi eginez, gazteek lan eremura ekartzeko politiken diseinuan. Eta bestetik, mugaz gaindiko lurraldeen arteko eztabaida sustatuko da. 21. mendeko erronkei aurre egiteko tresnak garatuz eta lankidetzarako bideak irekiz. Horretarako, koeraikuntza prozesuei bide ematea da helburu. Lurralde kohesioaren erronkei aurre egiteko,
herritarren eta eragileen arteko elkarlana eta konpromisoa sustatuz, eta lurralden garapenerako prozesu parte hartzaile eta inklusiboak bultzatuz. Mugaz alde bateko eta besteko eragilekin, deliberazio prozesu zabal bat abiatzea da xede, eta deliberatzeko espazio bat egituratzea. Gune horren bidez, herritarren parte hartze aktiboa eta arduratsua bideratzeko sistema bat ontzea da helburu. Gizarte kohesionatuago eta demokratikoago bat eraikitzeko bidean. Eusko ikaskuntzak beraz, landa eremuak biziberritzea eta garapen ekonomiko eta sozial jasangarria bultzatzea ditu helburu. Eta lurraldeen arteko garapen orekatua lortzeko, lurralde ezberdinetako herritarren arteko eztabaidaguneak eraikitzea eta adostasunetara heltzeko prozesu deliberatiboak diseinatzea. Laugarrena, ongizate integralerako bideen azterketa. Eusko ikaskuntzaren lanlerro berritzat jo dezakegun honen muina, lankidetza komunitarioan, justizia sozialean eta jasangarritasunean oinarritutako eredu sozioekonomikoa garatzea izango da. Eusko ikaskuntzak espazio bat antolatu nahi du, zeinetan tokiko komunitateek, erakunde zibilek eta eragile ekonomikoek elkarrekin lan egin ahal izango duten. Euskal gizartearen errealitate eta balio propioetara egokitutako irtenbide sozioekonomiko berritzaileak elkarrekin sortzeko. Eusko ikaskuntza, ibilbide intelektual eta sozial luzea duen erakundea da, eta alde horretatik ekonomia, kultura, ongizatea eta iraunkortasuna elkarri lotzeko moduak aztertuko dituen proiektu estrategiko baten buru izan daiteke. Horrela, elkarlanerako sozioekonomikorako plataforma bat sortuz. Lanlerro hau proiektu berritzaile eta kolaboratiboetan oinarrituko da. Euskal Herriko ongizate integrala, lanaren etorkizunaren erronkak, ekonomia berderako trantsizioa eta belaunaldien arteko kohesioa lantzeko izango da. Hau irakurrita, beraz, amaitzeko dei egin nahi genuke, nahi genizueke, nahi genioke, hemen gauden guztioi, eta gizarteari oro har, indarrak batu ditzagun. Elkartzen gaituen hori ez dadila hitz soiletan gelditu, baizik eta ekintzetan bilakatu. Gure komunitatea, gure lurraldeak eta gure artean dagoen lotura hori, elkartzen gaituen hori, indartu eta elikatu dezagun. Etorkizun oparoa eta bidezkoa lortu bidean, guztion inplikazioa beharrezkoa izango da. Egin dezagun bada, aurrera elkartzen gaituenarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ana eta Patxi, 3 egun hauetan gizarteaz aritu gara hemen hizketan, guztion ongizateaz, herritarrak erdigunean jarri ditugu eta horixe bera irudikatzeko, gure gizartea anitz, plural, kolore, jatorri eta pentsamentu askotarikoak islatzen dituen argazkia aterako dugu. Beraz, igo gora.